soziologia, ekonomia, ta baita matematika, zientziaren adar guztietatik, igaro ziren baina zergatik, egon dira estalita, otsailaren 11 honetan, hausnar dezagun eta benetan, egin gaur autokritika. Garaia data iraul dezagun, dagoen estatistika, neskata emakumeok ere, zientzian gaudeta mugita, historian atzera egin ezkero, Ada Lovelace ez zegoen ero, baina egindakoa ikusita, lehen programatzailea edo, konputazioan buru bero, kuriositatez josita. Ta fisikan aldiz Liebmeinerrek aurkitu zuen liura, uranioaren nukleoaren fisio edo haustura, Marian Inge eta Inge Lehmann fosi artean ta sismoetan aurkitu zuten jostura, Marian Polslavoisi kimikan, ilustratzaile oberik etzan, tresnak marrazten figura. Gaurko garaira etorrizkero, ditugu hor brillan bada, Donna Strickland eta Tuyogo, zientziari emanaz bulkada, lehena astrofizikaria, besteek dute Nobel saria, zein baino zein hobea da, erreferente izan ditzagun, ta euren bidea jarrai dezagun, etorri gara